Kirola egitea oso garrantzitsua da osasunerako. Adibidez, besoak mugitu behar dira. Baita ere, hankak mugitu behar dira, korrika egin behar da. Eta oso garrantzitsua da, zer jaten dugun, zer sartzen dugun, gure sabelean osasunarentzako. Eta bai, beste gauza bat falta zaigu, oso garrantzitsua, zer zaindu behar dugu? Burua asko zaindu behar dugu. Burua, sabela, osasuna denak izango ditugu izpide, gaur gure programan. Ai, ama, zu izan zeikaratu diazuna bezuakin, ez da? Bai, nintzen Ni Joseba. hau bizila hartu du honek. Ai, ama, zer moduz? Oso ondo, hemen txer gaur. Oso ondo, ez dakit ezagutzen dezuen, baina Maitane Orbazabal da coacha, bi basueken segurazki ikusi ezue, horri biltzezea, ez da? Bai, saltxan ere. Saltan, ez da? Eta, bueno, zuk eskua botatzen jendean bide laguntzea, ez da? Zemuz, eskuna dakazu. Bueno, saiatzen naiz. Zukalden zer moduz? Txarra. Txarra? Esku hau bera. Ba, gaur nire bide laguna izan bihartzea zukalden, eh? Bai, saiatuko gara. Seguru baiet. Bueno, lagunak, ikusiko zuen, ehundoko zuketa ingo deu, zapuan akazu hontan, eta aldi berian, ikasi, Maitane nundik noa ibiltzean. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Maitane, garatuko izun nundik noa ibilko gehan errezetakin, bale? Esan deten bezala, ingo deu, zuket bat izango marmitako antzeko bat, baino zapuan akazu hontan, bale? Eta ingo deuna da, azteko eta behin salda prestatu, arrai salda, fumeta deitzen dana. Eta fumeta iteko, ingo deu zapuan buru hartu, ezurra, tipula bat porrua, eta uretan jarriko deu. Behin irekiten dunean, ja preste egongo da, gure sopara gehitzeko. Sopa martxan jartzeko, ingo deuna da. Baratzuri, ale batzuk erre. Behin baratzuri ale batzuk erretzitugunean, aragila bertan markatuko deu. Markatuko deu aragila eta aragi hori atera ingo deu. Bertan gero ingo deuna da. Erramua botako deu, tomatia raiatuta, sukaldatuko deu pixkat, botako jau asafraia, eta hoi ja bere fundamentu hartzen dunean, botako jau patatak gajotan, huelta eta huelta, eta salda gainea. Prest dagonean patataia biguña, ingo deuna da, berta bota, arraia leheno markatu deuna, botako deu hilarrak, eta azkeneko txirla botako ditu. Bale, eharra, ez da? Ba, hoi gutxi balitz, aberazten ingo deu beste gauzatxo bat. Ze ingo deu, baratzuri batzuk ebai, sartagi batien errekoitugu, ogi batzuk ebai, sigortuko ditugu, eta urra batzuk ebai. Horrekin ze ingo deu, majau bat ingo deu, eta erdibiden goazenian patatak bota baino lehenuo, majau hori botako deu, eta majau horrek bai sustantzia emango dio gure gaurko zuketai, bale? Bueno, hoi honeaino. Eta gero, lagungarri bezala, pare bat gauza ingo ditugu. Bat, alioli bat ingo deu, baina piperrautzakin, baratzuri erre batzuk ebai gordeko ditugu alioli hori prestatzeko, botako dio ekiloria, botako dio perejil pixkat, gatza, arrautza, eta maionesa bat ingo deu, baratzuri herriana. Eta esan, hori gutxi balitz, entxalada bat ingo deu lagungarri bezala, bale? Kompleto, ikusiko zu, menu beharra. Ingo deu, aguakat eta gazta, txardezka batekin, zanpatu eta krematxo bat prestatu. Beste alde batetik, ingo deuna da, geresi tomatiak lapiko batetik pasa, pixkat erromerua botata, eta hoi ingo deu, plateraratu, baitare martorria jarri, limoi pixkat alinatzeko, eta ordin zengo entxalada, aliolia, eta gaurko zuketa. Arki osoa, Bueno, esan dezu eskua, zukalden ez, baino, jateko bai, ez da? Bai, jateko handia. Jateko handia. Jateko bai, egiteko ez. Nik jarriko ez sopa martxan, bueno, saldakazu hontan, fumeta, eta zu baratzuri ale hauek zurituko eskiazu. Ia dana biharko ditugu, bale? Bale. Errekoitugu sartagilan esan duen bezala bai majaua iteko eta gero aliolintzako, baina beste lau ego berkoitu de bai gure zuketa martxan jartzeko, bale? Primeran. Bueno, eta nik esan bezala, fumetakin jungo naiz. Ura jarriko dut hemen, arraia garbitu, tipula eta porrua bota. Bueno, esan deu,
coach terapeutikua. Ezta? Bai. Konta diguzu zer dan zehazki. Bai, jende askok galdetzen du orain, ez? Bai, Bueno, ezta? terapeuta alde batetik entzuten da, coacha geroz eta gehiago baite da, bueno, ni pixkat egin dut bien arteko nahasketa bat bezala. Ni formatu nintzen terapeuta bezala, eta gero, bueno, coach asko entzuten nun, eta, bueno, bertan ere formatu nintzen, eta egin detena da nahasketa formula bat bezala. Zergatik Zure errezetatea bai, propioa. Ona. Propioa. Bai, zergatik, terapeuta da gehiago atzeraka begira juten geha, begiratzen dugu ze motxila da kargagun, gauza asko dauzkagu gure bizitzan. Bai, oztopo dazkaun, edo ze... Bai, guzti hori begiratzea, baina galdu gabe orain hemen, orainean, pauso batzuk ematen hastea. Ze ni oso ohitutan egon atzera begira egotean, baina gero falta zitzaidan orain hemen bai, ez? Hau ikusite eta begiratu dut, baina zergatik gaur berriro jarraitzen dut berdin, nere hori da gauza batzuk egiten. Ordun, bueno, manetzako izan zen coacharekin hemen orainean, kontzientzia eta autoezagutza hori izatea. Ordun netzako da bien arteko nasketa bat. Askotan hoi gertatzen zaigu, igual zait esan duen bezala, hoi guztiak iten dizu burua zaitzia, ez da? Erabat. Eta esan du bai korrika inbiar dela, bai zabela ondo bete berdeula, baina burua gaizki balin bakau, azkenian dana egun baten ondo, bestien erdizka, bestien ez deun nahi, ez da? Bai, motorea da. Motorea da. Nik uste orain arte guk uste izan dugula motorea beste zer da izala, baina konturatzen nahi gala geroz eta gehiago, eta eskerrak, burua dala gure motorea. Eta burua ez balima dago, ez, egon bardan bezala, edo ez balima daukagu argitasun batekin edo ongizate batekin, beste guztiak funtzionatzeari uzten dio. Eta, bueno, zer inbiar deu burua zaitzeko? Zertan oinarritu biharge azkenian? Egia da, galdera zaila da, ez da erresa, baino lehengoa da guk normalean uste dugu gure burua ezagutzen degula. Oso pertsonala izango dago, bai, ez da? Eta formula bakoitzantzako bat. Hau ez dago formula bat denontzako, ez dago ez barita magikorik ez da. Ojala ez, zailagoa da. Baina egia da, hasten dela dena autoezagutza hortatik, gu txikitatik, esango genduken, moztorro moduko bat jartzen hasten geha, sufrimendu horrei aurre egiteko. Eta horrek... Eta egu gustatzen igual bestiak ikustiago sufritzen, gustatzen egu ikustiago une oro ondo da gaudela, ez da? Hori ez da egila, ez da? Gezur galanta eta gaur egun mina hundien egiten duna hori da, gezur hori, ez? Gezurretazko bizitza baten bizizan geha. Gezurretazkoa, eta orain hasigea pixkat gehiago zer dan errealitatea ikusten gure auskortasuna, gizakiak bezala daukagu kriston potentziala eta indarra handia, baina badaukagu beste alde bat, oso auskorra dana. Eta gizartak erakutsi diguna da, auskortasun hori tapatzen, izkutatzen zertako, beste guri maitatu eta onartu izateko. Baina hori egitean, nire burua maitatzeri uzten diot. Osa, askotan garrantzitsuena da, guk lehendabizi gu maitatzia. Gu. Dena gu gandik hasten da. Oneako eta txarreako. Ja, gu ez badan gaude ondo, zaila da besti launtxe, bai, ez da? Ez nahi daguna da kontrakoa. Besteak aldatu daitezela, besteak hobetu daitezela, gizartea hobetu dadila, baina ni ezerrez. Ez alderantziz da, ni mugitzean, ni hobetzean, beste guztia hobetuko da. Orduan formula zailagoa da, hola. Zen norberak egin bardu hori orduan, autoezagutza da gure burua, hobeto zaintzeko moduetako bat, baina asko kusatzen zaigun gauza, ez gaude ohituta. Eta zer gauza topatzen dituzu, zertan jendeak iten deu okerreko bidea hartu, o zerretan despistatzea gehien? Lehengoa, hori, denbora guztian saiatzen ga bizitza bat sortzen bestei gustatzeko. Beste gustatzen zaien bizitza bat sortzen. Ondo dagoen hori, gizartean esaten dana ondo zoazen hori, gure... guraso ingurukoek, esan digutena, hezkuntzak, gizarteak berak, eta orduan uzten dugu gure bide propio hori egiteari. Hori guain pixkat, aigia ikasten edo emateu baiet, bai igual esatez, ni jazten nahi zola, nik gustatzen zaitelako, ni ondo sentitzen nahi zelako. Baina azkenian askotan jaztegean, bestek nola ikustikoen ikusteko, ez da? Bestei begirada berriro. Bestei begirada, orduan, oso zai egiten zaigu begirada hori, benetan baruraka jartzea. Teoria erresa izatea, baina gero praktikan jarri birdia gauza, ez da? Hori da. Teorian dena dakigu. Teorian gaur egun zuguk San Googleen, idazten bali madezu nola zoriontsu izan, badakigu, baina ez du balio. Ni hori aitabakiz esatiten.
Taki zertako eraman dizueten eskola, hainbeste urtean, hainbeste seme, hainbeste urte eskola patzen, zehose galdetzen zuen eta Googleen sartzen dezue. Hortako erosiko nizun Google txikitatik Eta jazta. Katxila, Gara, eske guk urtean pasatu barra dauzkagu gero desikasten ikasi dugun guzti hori. Jendeak zaten emaitan eta ze ikasi bar dugu hobeto bizitzeko. Ez, eske ikasi, ia ezerrez. Desikasi guztia. Ja. Kandundik hasi berria desikasten hori, adibidez. Bale, lehenko esan dugun disfraz edo papel hori alik eta gehien kentzen. Asko kostatzen da. Ze azkenen da protekzio kapa bat izango balimazan bezala, eta orduan ni hori gabe bilutxi gelditzen naiz, eta bildurra daukat. Orduan hori kentzea asko kostatzen da, baina hori da. Ze behin hasten zea koherente izaten, dago, gako bat edo oso garrantzitsua dana dela, koherentea izatea nik pentsatzen detena, sentitzen detena, esaten detena eta egiten detena. Gu koherenteak izaten gea? Batzutan pentsatzen dugu gauza bat, ikusten dugu eta egiten dugu beste bat. Beste bat. Eta horrek eramaten gaitu gure barruan ikaragarrizko konfliktoak izatea. Oso gezki pasatzea. Eta guk gure barnean esango genduken ditugula burruka bat daukagu. Konstanteki burruka badala ni errealaren artean eta ni idealaren artean. Neri gizarteak esan ditena izan beharra daukatena, egin beharra daukatena. Azkenean erreala izan behar dugu. Erreala, bai. Osea, hori da formula. Hori da formula, baina eskatutan ez dakigu zein dan ni erreala. Ni disfraz batekin egon balima naiz. Bizitza guztian, ia, ez da? Eta ordu zetezu, eta orain nizein naiz. Eta nola topatuko dugu nizein naizen? Bueno, hor bai da garrantzitsuaka barruraka begira da hori egitea, eta prozesu pertsonal bat egitea, coach batekin, terapeuta batekin, psikologo batekin, psikiatra batekin. Beti laguntzakin hobeto, ez da? Bai, ze bakarka zaila da. Ni, Joseba, zure ondoan ez bali managonik agian ezin dut platerrau bakarri preparatu. Zure laguntza behar, zu dakizu, ez? Honi buruz. Bai, daki nahi beti kasu inbiatzea gaina. Eta askotan usten dudanetik dakiula, baina profesionalak zeo zergatik daude, ez da? Era bat, orduan, utzi inbar da, beste batek badaki bide hori nola eginzuk ez dakizun bide hori badaki, eta ez gea gutxiago bide hori ez jakitagatik, zora indikan badago, estereotipo hori esaten duna. Lotza eman ez dakitela, edo elikatzen, nik elikadura munduan bizi naizela eta hortaz dedikatzen naizela, ikusten dut hori asko, jende gitu, ni hasi naiz aiuna hau iten, ni hasi naiz beste egiten, eta izinek esan dik hori hola egiteko. Ziarkina non beti izateu kutsara eta sopa eta goiz darratzale eta ondo gozaldu behar dala, hainbat urtian. Eta behintzat, ez da, profesional batena jun, da esan nola aurkitzezean, zer dakasun, ze bihar dezun, ze helburu nahi duzun lortu, eta dietista horret esango izun ninoa ibili, ez da? Askotan igual egiten ditugu dietak gure gorputzai kalte egiten diogunak, ez da? Erabat. Eta berdin buruarekin. Aizea mai muskulu gaunditzen, baina aizea gilturruna izorratzen, ez da? O aizeak pixu galtzen, baina indargabe aitzea gelditzen. Zarrunek ez dizu balio zertarako gaina kontrakoa. Ze berriro desikasi behar dezu horre egiten aizean guzti hori. Orduan, laguntza eskatu. Jendeak eskatu behar du laguntza baliabidea dare, gaur egun profesional asko dare, leku guztietan, orduan, hortan jarraitu beharra daukagu. Eta merkia garestia teatzea askotan. Oso. Eta errexago iten zaigu beste gauza batzuk ordaintza hori ordaintza, baina ze askotan entzuten da, ez? Baina eske oso garestia da, edo baina eske gerezuk esan dezu, asko ze garestigoa ateratzen da, Horre da nahi buelta matea gero. Claro. Bueno, hemen ikusezu, lomito ni garbitu ditut. Hemen tripasorroken duizkiot, eta hauek ez ditut erabiliko saltzan botatzeko, bale? Beltza dia, telak dia, igual tripalde hontan bakizue beti oanitzak isen bat, edo bestiak, edo sikinak, hauek zakarrontzia botako ditugu, Eta hauek untxientzako ere ez, hau organikoa. Moztuko ditut hauek? Ez, ingo duguna da, botako ditugu, esan duguna hemen sopantzako 3 bat, bale? 3, bueno, laue bai. Eta beste etxo hauek jarriko ditugu segituan hemen, urrakin eta hogin pixkatekin sigortzen, bale? Baina bitarten erreportai bat ikustea jungo da, doz? Salda martxan jarri deu, arraia garbituta dakau, batzu jaguantxe jarriko ditugu martxan, eta bitartian maitane jungo gea, goiaran erretegira, eta ikusiko zuze gauza goizua, prestatu duen, guazen bertara. Opa, Joseba, berriz ere, hemen gare Aretxabaletan, ni urko naiz, zaustu doztazu, eta, bueno, hemen gare goiaran erretegian. Bueno, ni oindala 10 urte hasi nintzen sukaldian lanian, eta, bueno, azkenian egon naiz Akelarren, Bartzelonan Ferran Adriaekin lanian,
Madrilen, eta orduan, hau nera itonan asan, eta sasostan, aber nahi neban berri zabaltzia hau. Orduan, nitan ere amak hartu ginuan, eta, poliki-poliki, hase ginen bueltia emoten. Orduan, oin, gure punto fuertiena da parrilla. Gure eskaintza bi dauko eguneko menua eta gero dauko kartia. Bigarren plater guztiak die parrillan, eta gure punto fuertiena da arraina eta txuletia. Gure bezeruak ez die bakarrik herrikuak. Azkenean etortzen die debagoieneko jende ugari. Gure historia ezagutu duzu eta ontxe goiaz Unaierekin parrillara eta berak ingotzue Olagarrua parrilla. Gaur prestatu biok Olagarrua parrillan, eta honek die osagaia. Hau da soja saltza, hau da saltza inglesa, eta hau da mangua. Eta horrekin indou, mango saltza. Gero, hemen daukou pimentoia eta olixua. Eta horrekin indou, pimentoi olixua. Gero daukou berakatza, baldongatza, kipulina, maionesa, patatak eta olagarrua. Bale, baia parrilla prest daukou, eta ontxe jungo ga olagarrua jartzera. Olagarrua ja daukou egositxa, eta orduan brasa beruakin, markau ingo bondo bialetatik, eta listo. Gaur gabiz olagarruakin, baina hemen egunero itzen ditugu txuletak, arrainak, eta denetarik. Putenga merkatura egunero, hartzen ditugu arrain freskuak, egunekuak, eta itzen ditugu bisiguak, rodabaiuak, rapiak, lubinak. Naiz eta hemen herrixan ez euki kosta, hemen aldo zujan, getarixa moduan edo orio moduan, arrain freskua egunero. Ni txikitatik sukatatzen eban etxian, eta hemen egunero oso ondo pasatzen du sukatatzen, ni urko eta beste lankidekin. Ni hemen hasi nintzen, hemen dala 3 urte edo, eta nik dakitzen dana urkok erakutzi dozta. Baina dauko hemen olagarroa moztuta, patatak prest, bizaltzak inda, eta goiaz bukatzera gure platen. Joseba, mendako Olagarruan platera, eta nahi bozue hau daztatzia, Goiaran erretegia, aretsa horretan gaude. Eskerrik asko eta agur! Baina, ze olarru eharra, Eharra. Gauza eharra da olarru egila esan, Jope. Horrela jarraitu, eta ea ikuste gaituken lehen bailen. Ondo izan, eta gu gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, beitu, erretzen jarraitu batzu jak, ez da dila erre, bale? Eta hauek eba ingoitugu bertatik atea, beitu. Hemen utziko izkizut. Gero, alioli jaiteko 3 lau, hola xe, ni uste lau nahiko izango diala, 3. Eta beste hauek, ingo deuna da, beitu, jaz, zuzen hemen jarriko izkizut. Hau mahaua aiteko erabiliko ditugu, bale? Orduan, inberdiazuna da, mahauakin jarraitzeko, ogi horreik lauki txikiak ingoitugu, bale? Alde batetik urrak errekoitugu, bale? Behin erreta daudenian erabiliko ditugu hemen birrintzeko, eta ogi jakin eba ingozu lauki txiki batzuk hemen pasako ditugu ere bai, gio berta botatzeko, bale? Hau, hemen aliolintzako, hemen guain botako tomatia raiatuta, eta bagoaz txirrek itxarraka. Bueno, eta zuk, zea holko emango zenion pertsona bati esan duna norbea nahi duna izan, ez da? Askotan esan duen bezala gaude, ez dakit. Bai, besteek nahi duten hori izaten. Hori izaten, eta zuk ez nahi zu guain esan dezu behitu. Ni ja kontuatu naiz ni naizela hau, buelta man nahi diote eman, baina urratz horien manin behar da. Askotan etxen, amai, familiei, lagunei. Ez da erresa, ez da? Lantokian, aldaketa hundi nahi dezula hain, ez da? Zaiena, hor gaku bezala, gu bi hizkuntza ditugu gure barruan, bata buruak, hitz egiten duna pentsamenduen bitartez, eta beste bata bihotzana. Bihotzak gure emozioen bitartez hitz egiten dugu, baina guk hori ez dugu ikasi. A ber, ez da hain erresa hori, Ez, gu bi hizkuntza ditugu, bi ahots daude gure barruan. Antxetatea gaur egun hainbeste entzuten dan antxetatea hori da. Antxetatea da gorputza hitz egiten emozioen bitartez. Claro, esaten nahi zaitu, hau berdek, hemen pasatzen aiaiz. Hori da, eta burua doa, zu jarraitu zurean, egin zure dinamika, beste guztiari. Honekin ezin naiz hau gola gelditu. Hori da, denbora guztian nola, ordun, hasi bargea pixka bat gehiago gure bihotzari entzuten. Kasu iten gorputzak eskatzen Bai, eskatzen duen horrei. Ordun, karo, askotan gorputzak eskatzen duna eta gizartek eskatzen duna, ez da berdina. Eta hor dazkau kontraesanak. Asko, eta hor sortzen da gure barruan dauden konflikto guzti horiek, eta geizki pasatzea esaten dugunen da, gure barnean daukagun konflikto hori. Ni nahi deten hortatikan, eta esan didaten hortatikan. Orduan, adibidez ni lehen heziketa bereziko irakaslean nintzen, eta hezitzaile ere izan naiz ikastola batean 8 urtez, eta nila nabaritzen nun,
nik ezin nula jendeari lagundu edo ez negon nere onena ematen negon lekuan. Ez lekua txarra zalako, eske etzan nere lekua, ja. Orduan hor nere bihotzak, jasi zan, nere emozioak hasi ziren esaten, baitan hemenez... Bai, baina eske lan finkoa dakat, eske nik hau ikasi nun, orduan hemen egon behar naiz. Eta jende guztiak esaten dizu hori da leku oberena, ni adibidez nere bisemeak zeuden bertan lanean, etxe ondoan, komodidade guztiarekin, soldata ona, ezaguna lana, bai, baina ni gaixotzen hasten hasi nintzen. Orduan, gorputzari kaso egin behar da. Orduan, zein dagakoa? Bestek zer esaten duten hori entzun beharrean eta buruari hainbeste entzun beharrean bihotzari gehiago hasi entzuten. Horrek ekartzen ditu erabaki batzuk eta batzutan erabaki potoloak dira. Eta kosta egiten zaizkiguna. Eta igual ez da egun batetik beste aldatu behar, zeatikan igual okerri zateagan, baina urratz txiki batzuk eman, ikusi, bideratu, ez da? Eta jendeak askotan gaina uste du aldaketa dela, Indiara noa, urte beterako, ez da hori. Izan daiteke, batentzako izan daiteke. Hori da, pausoz pauso, konturatzen jun, eta gero hori berbalizatzen hasi. Eta gure buruari aukera eman hori egiteko. Orduan, bihotzaren hizkuntza, emozioen hizkuntza ikasi barra daukagu. Hori da ez daukaguna, buruari gehiegi entzuten diogun gizarteara. Eta nola ikasten dago esan dezun hori? Buruari gutxiago entzuten. Buruari gutxiago entzuten. Gu demora guztian, gure bizitzan, 185 pentsamenduak ez dute balio ezertako, Joseba. Ni laurogeta meretzi. Ez dute balio ezertako. Ditugu 60.000 pentsamendu gutxi gora bera egunean. 60.000? Eta horietik 59.000 batziren, negatiboak, ez dute balio ezertako, errepikakorrak eta bestek esandakoak dira. Orduan, garo, ez gaude benetan guri entzuten, ez da? Aigea, bestek esan duten hori entzuten. Bai, gustau zaigu horrek esan duna, orduan hori esango. Eta bestek esan duna, eta horrean heldutzen naiz, baina ez. Hori da. Eta orain ikusten da, gizartan gaude momentu batean, jende guztia idan asko pentsatzen eta burutik bizitzen. Eta horrek gaitz egiten nahi gaitu. Zegu oso intelektualak bihurtu gea, oso kognitiboak bihurtu gea, asko garatu gea, baino bihotza garatu dugu, gaur egun? Emozioa garatu ditugu, kaso egiten diogu gure barneari, hor da pixka bat. Askotan ez dirudi, zeratik hortak datoz, hainbeste estres, hainbeste gaizki izate, hainbeste... Esatez, bai, tripa gaixi askat, beti lizekite txarrak, inkasu, elikadura aldatu, zeo zetxukun ojan, ez da? Piskat nik nire arloa eramaten ez da? Eta gainezketena bat doa, Ez que beti bihotzerriakat, ez que beti... Zerbait aldatu barko dezu hor, zerbait behiratu barko dezu, eta igual beste batzuntzako ona dana, zuretzako ez da ona. Ni hor garbita argi dakatena da, izatezuna, gaixotzen nahi gea, eta nola sendatze gea? Farmazia junda, baina hoi ez da luzeako, hoi gaitza da, ez da? Eta psikologikoki esango genduken horrek ez du balio. Guri fizikoki erakutsi digute ez, mina balima daukat, paracetamol bat hartu, eta jazta, baino... Baina belauna gaizki balima gazu, igual, zuzendu berezu belauna. Hori da, plantatu behituzu beste gauza batzu, zekirol mota egiten aizan, nola ibiltzen zean. Nola egiten dezu, nola egiten aizea, igual lanen ariketa bat, gaizkiten aizan, zuzen zatxi behar zea, baina gaude oso ituta, zerbait hartu eta kentzera. Ez dut esaten, behar danen ez danik hartu behar, hartu inbar da. Baina ez oitu horta. Hori da. Unoen sustraietara, ez da? Eta lana zailagoa da hori. Bai, hemen guk ikuste... Bai, luzeagoa da, altura asko aldatu behar dira, igual bizi modua. Asko. Igual batzutan o lagunak, o lana, o... Gure ingurua. Ze guri esan diguten gauza bada bizitza guztirako, adibidez, hezkuntzan egon, orduan irakaslea bizitza guztirako. Guk behar berdinak ditugu gure bizitzako etapa guztietan? Ez dauzkagu. Nik adibidez hori gertatu zait, ni leno, beti gozogilia naiz, okina naiz, guain zorionez ateatzen nahi izan digan pixka, baina egia esan bai, han enpresan barrun sartuta, 12 urte, egunian 12 ordu, eta hor nahi hori aurre ateat, baina hor zaude buru belarre, baina pixka eta izai zure bai gaitza etortzen gorputzea, burura batzutan beste zerbait hasten da eskatzen, gorputza hasten da hitz egiten zanen. Baitu guain izatu jendeak, lehen gehiagi dakazu, gaina jutezea telebiztara eta bestia. Baina pixkat liberatu naiz nire obradoretik da hortik da azkenian pixkat beste era bate ikustet historia. Nahi berdina pasatzen zaitei, Joseba, eta guain hemen nagola, gero jaita dakatenian, nik sentitu dut lurrak deitu dela. Osea, dei bat entzun dut, ez dakin nundikan, baina nik usten dut lurra hilotzeko eskatu itela. Nik denboa galtzen nahi nitzala, ez dakit, esateko era bada, baina umetan bai barranplan zaude, frontoian jolasten. Baina esatezin,
ez dakit, lurrakin zozin behar dut, animalekin, lurrekin, Bai, kaso horrei, Bai, eta hain iziten kaso. Bai, Eta bai, asko bai. zoriontsuago nao. Bai, Eta uste osasun txore bai. Claro, eske osasun fisikoa Hortik ere handator. hortik handator, no? Horrei kaso egiteatik ez? Ba. Normalen tapatu egiten dugu, ze ez dugu nahiago dugu betikoan jarraitu. Claro, Eta betikoa jarraitzeak normalen... Bai, eta pausa pixkanak eman, baino eman, ezta? Eman, eta usartu hortara. Hemen lagundu behar diazuna Vale. da, beitu, hau dana birrindu behar Oso dezu, ondo. bale? Birrinduko deu, pastatxo bat ingo du, hau bai sartu behar deu, baina dana ez deu sartuko bestela Batera. gainezka ingo izu, bale? Oso ondo. Eta Pauso bildurri pauso, gabe, ez? hori, Vale. dun, eman bildurri gabe, eta hemen bagoaz bideratzen. Emango jotonei pixka txitxa, bale? Orduan, beldurra dakau gure barrua beituta gure konflikto horiek txukuntzeko, ez da? Bai, asko, ze guri erakutsi digute kanporaka asko bizitzen. Eta beste hierrua botatzen, beste aldatu nahi izaten, beste esigitzen, eta oso mentalitate ezkor batean, nik esango nuke beldurraren eta kontrolaren gizartean ez gaituzte, eta horrek ondorio batzu ditu. Orduan, ondorio horiek egiten digute, gure barnean dauden beldurrak, mamuak, bildur gehiago izatea. Eta benetan, konturatu behar daukagu, behin gure barreraka begiratzen hasten gean hortan, eta aurkitzen dugunen guzti hori, ni beti zaten ni orain askozen naturalagoa naiz, eta nire ahulezi guzti horiekin eskutik heldutan nijo leku guztitara. Baina lehen ez, eskelen tapatu iten ditun. Eta tapatze horrek, ikaragarrizko esfortzua da, hemen tapatu lanean, tapatu, beste lekuan tapatu. Eta barruko gaitza iteizu horrek, ez da? Ikaragarria. Baina ze pasatzen da, ni barrurak hasten balima naiz begiratzen, konflikto guzti horiei begiratzen, egongo da momentu batean, ja nire eskusa guztiak... Agortu diala. Claro. Eta orduan horretik kankuk ez dugu nahi, ze guri erosotasun gure ingurutikan asko kostatzen zaigu aldatzea, ze guri aldaketa txarra dela esan digute. Ja. Eta beti berdinan, esango genduken digute, zoriontasun estandar bat. Ni uste eta aldaketak kiston energia mateula. Bai. Bueno, ni behintzatolakoa naiz, eta ni behizibilizain naiz, bai, tximinu bat zuaitzetik zuaitzea ez nahi zuaitz berdinan galitu, beti zuaitz batetik bestea. Eta azkenian aldaketa horiek ematen die energia, gai berrik, lagun berrik, histori berrik, eta hori dana ni uste ere bai... Bizipen berriak. Hori da, eta hori azkenian sentitzeizu bizi sentitzea arazteizu, ez da? Eske bizitza inestablea da, bizitza aldaketa da, bizitza incertidunbrea da, eta guk ereiki dugu bizitza bat kontrakoa dana. Bete berdina dana... Zeatik aneak utzi hori, txikitatik aneak utzi berdi, eskoletan ja, pixka bideratzeigue... Orain arte, egia da hor aldaketa handia ematen nahi dela, kontzientzia asko aldatzen nahi dela, baina egia da, gaur egun ikusten egianak izartean, zergatik dagoen beste jende gizki pasatzen. Autoexigentzia, kontrola, bildurra, antxetatea, hori dena txikitatik ez gaituzte horrela. Ez gaituzte ezi askeak izateko eta akatsak egiteko. Claro, orduan ni nola aterako naiz nire bidetik eta akats bat, ez, ni nire buruari aukera eman nion ikastola ustean, akatsa sartzea, geizki egitea, agian coach edo terapeuta bezala, bildurra sentitzea, nire buruari aukera eman nion. Orduan, eta hasiera batean dena egingo dugu gezki, eta gero jungo geha hobetzen. Eta baino, akats hori ez egitetik orduan, akatsa zigortu egin da, hauskortasuna zigortu egin da. Orduan hori txikitatik, hola ez gaituzte bai etxeetan eta bai hezkuntzan. Ni hemen guantxe kontuatzen izaten naizela, akats gaut dindete bai. Hemen esan dut, arraia pasa behar nula eta gero horko sustantziakin erabiliko gendula. Eta ja tomate jarri eta ja maniguan patata botatzea. Baino akatzoi zuzentzeko ingo deuna da. Hemen erreko eta arraia, eta gero olio hauek, hau erabili deu, bai baratzuri jaiteko, bai hau erabiliko deu, gero dena berta botatzeko, bale? Akatsak erruri gabe. Erruri gabe. Gaina, zukalden beti bideratzia daude akatsak. Nik esaten de beti rektifikatzen jakin behar da bizitza honetan, ez da? Askotan akatz baten sartzen gara, eta eske akatza inun lan hontan sartzen, o akatza inun bikotea hartzen, eta ja betirako. Ja, ez, eske bizitza hori da. Akatsak eta bakizuzte gertatu dan, azkenen ez gaituztela, beti gu behar dugu beti errudun bat. Ja. Beti errudun bat, eta beste bat gainea. Bai, eta beste bat, Beste bat. Orduan guk ja, bizitzan erabaki asko hartzeko beldurra daukagu, errua etortzen zaigu gure barnean, eta hori da daukagun emozio okerrenetako bat. Bitu, orain, ez, hau hola, pixkat, txigortzen eta amaren eta, hoi samaren errua egingo dio. Errua da, zu gaizkiti, zu ekin dizen. Oso ondo aizea. Baina erruaren emozioak egiten du guk,
erabaki asko ez hartzea. Claro. Edo gu benetako bizitza hori ez bizitzea, ze daukagu bildur asko, bestek gu nola epaituko gaituzten. Hemen esango genduken gure kartzelarik handienetako bat da, bestek zer esango duten. Eta hori da kendu barra daukaguna. Berriro goaz hasieran esan desuna, azkenian zezaten duen bestiak, ez da? Hori da. Eta ez bestiai, ez buruai, baizik eta bihotza inberdi ukaso, ez da? Hori da, bihotzai. Hala da. Bueno, hemen txegoaz, bagoaz txerrik itxarrak aurrak atanakin, baina bitartean jungo gea Durangoaino, ikusiko zu, la oficina, eta bertan prestatu igue, marmitako eharra, txibillana. Guazen. Egunon, Joseba, Asier Rosoro eta Izara Arrazola gara, Durangora torri zaile gaur, hau ofizina taberna da ber gure lokala gustatzen zaizuen da noi. Guk zabaldu inuan hau, eneruan, 29 2008an. Etxenovena goizian da, gozariak eta kaziak eta saldu, gero ordu batetan menuak ematen ditugu astelehenetik ostiralera, eta gero ostegunetik igande eguardira, bai afariak ematen ditugu eta bai bazkariak ematen ditugu, karta txiki da txukun batekin ematen dugu. Betiko karrillerak, bustanak, kaiuak, eta gero postria petxekua die, izarok eitzen ditu, postriak. Ja taberni ikusi dugunez, negozu eskingo dugu plato goxo bat prestatu, da marmitakoa oso berezia da apur bat, txipiroiena. Izango dugu, marmitako txipiroien ingredientiak. Nik erabiltzen dut, piparra, italianua, berdia, morroia, gorrixa, gero kipula bat dulzia, eta beste bat normala. Erabiltzen du gero ardol zurixa, patatia, txipiroiak eta fumea. Azteko eta behin, hartzen dugu kazuela bat, etxen duguena da piparrak gorrixak, italianuak eta pipar morroia, txikitsu, kipulia txikitsu eta potxau. Nielgetarra nahi, gure etxian anai asko izan gara, eta ama oso sukaldari hona izan da. Eta plato nobedosoa menuan sartzeko eta ekonomikamente sartzeko moduan, desberdintasun bat emateko, ekarri naban platoa belgetatik. Gentia neguan asko gustatzen zaio. Egunen okuitzen dugu, zehozela pikokuak beti dakagu, neguan. Udaran ezein beste, baina neguan bai. Hoi botako zau ardau zurixa, desente xamar, eta lagako zau, hortxe, sukaldatzen ardau zurixa. Evaporatzeko alkohola pixkat. Sukaldatzen da mitxartian, patatia, ingobuena da kaskau. Almidoia, aguantatzeko geixau barruan. Ebede bari, apurtu. Oin botako zau, fumeta, fumeta hoinda dago sobratzen dien raspekin, azurrekin, buruekin, berdura pixkatekin, eta guk ura bakarrik ez dugu erabiltzen. Urak berak, zaporerik ez da kaintzipidua da. Hau da, sukaldaritza bat bizi guztian etxitan indana. Gura maketa egite zuten sukalde bat. Etxian sobratzen ziren gauzekin, jan goxo eta edarrak egin. Atzenengo falta jakon gauza bakarra da, piperrautza, dulzia gote behako, ez pikantia, porque berez hartuko dau indarra. Eta gatza, bukatzen da nian probau. On ja, ordu terdi bat tapau barik, zua normal xamar, ez fuerte. Hemen, labarakin asko lan eitzen dugu, eta oso importantia da, saieskixa, bai txarrikumia eta bai hauskumia. Eta gero, astebukaretan, txipiroiak tempuran, asko eta fama handia daukate lokal hontan. Ordu eta berrogei minutu osteren, hau da, emoten daban resultaua. Zalda geratzen da sendo-sendua, baina goxo-goxua. Eta oinengo duguna da, zerbidu, plato hontan, eta hau da, ematen daban resultaua. Venga, Joseba, hemen dakazu, urtena bat resultaua, marmitakoana. Nire zuinan etorri probatzea, goxo-goxo dago eta oficina tabernana, Durangora. Venga, danoi, agur-agur, haundi bat, eta ondo pasa. Aupa Asier eta aupa Izaro. Zei txura marmitako horrek, Ea, hoi egiten deun, saiatzen egea, emango jo. Bai. Bueno, txibillana eta guria zapuana, bila geharrak.
Bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela, gugurian jarraituko dugu. Bueno, esan bezala, beitu hemen, hemen bare bat, baratzuri ale zeuden, moitzen ju naizen enian, zanpatzen ju naiz, baina deseiteko ia, gure sopanolako batzu ipusketak ez topatzeko. Eta ingoetena da guain, hemen, birrindu desuna, Maitane, ingo diot, ogia, bai, birrindu, eta bertara botako ete bai, ja, fundamentoko jo hartzeko, bertan, bale? Zeatik ja bota behar dugu patatak, salda, eta jarri behar dugu hau martxan, ja. Zaigu, behitu, zeitxura hartuko unonek, Usaia, bai, bikaina, Urrak bai ematen diona, bere ikutua, baratzuria eta urra. Hai jende esategu urra, baratzuria, batzu esategu, baina, hemen, Katalunia nio jungea, romanesku, romesku, nola esatea, bueno, kalzotakin jaten gaine goin sasoian gaude. Bueno, egila esan, hemen esan deuna patata botako ditut, ogilare bai birrinduta, eta zeituan, salda, eta martxan jarrikoet. Behitu, ere bai bota bihar diot hemen sustantzia emateko, asafraia, eta erramua. Oso ikan utziko geho bilatu alizateko, bale? Bueno, bago aztxetik itxarraka. Eta zu lagunduko joazu, aliolia prestatzen, bale? Ingo esuna da. 3 baratzuri horiek bota. Piperrautza goiadaka txiki bat. Arrautza, olilua, gatza, eta martxan jarri. Hartu ez gatza, segei hartu behar nun. Bale, ni usten dut, behar deula esan deu perexila. Baina ingo duzuna da, birrindu, eta behin, maionesa indadakaunean, bueno, alioli jakazu hontan, geho perexila pusketetan botako diu barroa, bale? Topatzeko pusketa batzuk bertan, hemen txiutziko dizut. Bale, hau zue kontu, eta nik jarrikoet, guantxe zuketaia martxan, patata eta zalda eta guzti. Eta umekin ebai biltzezea lanien, ezta? Eskoletan, itzaldik ematen, eta... Bai, nik, sortuta dauka pixka bat autoestimaren 7 pilareak bezala, hor esan dugu ez, terapeuta eta coach bezalako nasketa. 7 pilareak esatezuen autoestima, esatezuen 7 goze mota daudelare bai. Betu, hori entzun gaben bai, beste batek kontatu zigun hemen. Bueno, kontatu pilariak zuriak. Bai, 7 pilareak eta egia da, pixka bat hezkuntzan, beste esparru batzuetan ere, saiatzen naizela autoestima hori lantzen. Gehien bat, orain txiki-txikitatik hasita baino ni txikitan, gehiago nera bezaroan. Ze neatzako etapa aztu bat da. Da gehien behar degun momentuan. Bai, zein beste hormona eta hainbeste gauza askautantzan, ez da? Ez que hor gure identitate guztia berriro puskatzen nahi da, eta berria sortu barra daukagu. Gure gurasoek esan duten hori ez, alde batetara utzi, eta gurea eta zuria topatu, ez da? Sortu, topatu ez sortu. Topatu eta sortu. Hori da, hori da etapa oso garrantzitsua, eta hor, ematen doia heldutasunera zoazela, eta orduan, ia da etapa hortan ez dela kasu asko egiten. Danetzako etapa hori da oso garrantzitsua, zer da autoestima? Jendak asko galtzen daite, zer da autoestima? Ez autoestima da nire autokontzeptua, ni ze ideia daukaten niretaz. Eta normalen oso ideia ezkorra daukagu, oso gutxi maitegea gure buruari, oso. Beti bestiana hori, arek ez dakize, uan bizikleta, uan bide laguna, uan ez dakita guria, ez da? Ez que guri izan digute gure burua zaintzea eta gure bihotzari kaso egitea egoista izatea dela. Eta horrekin puru hombre, ez gea pasaberre, bai, ikusi behar dugu ondoan zindak hau, ez da? Hori beti esan bar da, osea, nik asko erabiltzen de kontzeptua izan eta eman vitamina. Ni vitamina izan bar naiz niretzat bestei eman alizateko. Ni intoxikatuta balimanao, zer egin bardet? Bestek intoxikatu. Hoik notatzezu etxien adibidez, bikoten humorea estanian hain ondo, ja semei ez diozu zerriten usten. Hori transmititu iten da, dena. Igual azerretuta, gaur ezin dezu egin. Eta behik ez dute ez zerregin, Ez zerrez. Hori da bizitzan esparru guztietan. Katxiz da, nola gean, Bai, guk uste duguna baino komplikatuagoa gea, Bai. Asko zere komplikatuagoak. Baina batzutan hori, egin behar deuna da, batzutan ez askotan eta gehienetan, barna sartu, bi aldiz pentsatu gauzak, ez da, asko beruan ititu gauza asko, eta... Gelditu, horri bezadetala, detektatu, gelditu, blokeatu, eta gero ia, guazen alde jartzea situazioa. Aitan lagun bat beti ez erantzun, baina lehen 3 aldiz hartu zakarnaza, Batzutan esatzen, erantzun ditezu, eta beruan gaude, erreakzionatu, defenditzeko zure historio hori, ez da? Bai, azkenen defentsa mota bada, gure buruak mekanismoak ditu defentsarako, eta horietako bat hori da, ez? Erreakzionatzen dut, erantzun beharrean, eta ikasi barra daukagu gizarte honetan ez dakigu erantzuten, erreakzionatzen gehiago ordu. Bai da garrantzia hezkuntzan hori, beste esparru askotan, eta hasi
beharra daukagu gazte-gaztetatikan. Zer bestela, zaila da, erresagoa da, bueno, desikastea gauza batzuk, geroz eta azkarrago, edo 50 desikasten astea. Azkenean zailago da, ez da, esaten duena, gero, heldutzen genean gauzak gutxitan hobetzen dira, okertu iten dira, ez da? Bai, azkenen okertzen juten dira, orduan, garo, ez du pentsatu gure garunean, zer esfortzu egin bardan bide berri bat sortzeko. Eta hori, azkenen terapia egitea hori da, gure garunean dauzkagu bide batzuk, dauzkagu konexio batzuk, eta konexio berriak egitea. Da, gara, hori kosta egiten da. Hori betu, guen arte eta guen arte dintzen kontuatu, eta askotan ebai, bueno, nire kuñauak inda, bueno, diskutzitzea esatet, eske, lanak eta gauzak izan behar du bokaziozkoa, ez da? Erabat. Baina hori ezinezkoa da. A ber, hori da. Hori esan digute disfrutea eta lana etzala batera. Ezinezkoa da igual zure bokazio hortan, nahi desun hainbestezko soldata irabazi. Hori da. Hori igual ezinezkoa da. Baina askotan moldatu inbiargea, ez da? Erabat. Zeratikan igual osasun garrio da, diru gutxiokin bizi, baina gustora. Zeratikan gustora balin bat zeude, eske gaineak diru ez du, hori nire ama beti esateu, Txikian, itzanian, eta diru ikenekanian, ala igo nitzan, azkenian gero diruk eta gauzak emateu lortu behar dola diru gehiago, etxea hundillo, kotxea hundillo, ez dakio, porreta luzeo, eta urrutio. Dena daukagu eta inoiz baino okerrago gaude, orduan ez daukagu ezer. Alaxe da. Eta leheno ba zerrin da lau gauzakin bizizian, eta zoriontxua zian umiak eta osasuntxuak. Eta gero ariketen beren... Otara bueltatu bar dugu, Bai, ni hain naiz, hain txirgitxarraka. Bueno, inbiarrezuna da martxan jarri hau. Goiara txiki bat ez dira, abitu hori faltazitzaiten zui emateko. Goiara txiki bat. Bueno, maiozu pixka bota, bale? Gero, ingozuna da, arrautza osua bota. Haukenduko izut. Gatza bota ezu, ez da? Bai, bota diot. Baina pixka gehiago. Bai, nahiko xoxana izte hortan, Bai, bildurri gabe, zatikan olio nola desente botako dion, berri zateu. Bale, hola. Horrela. Bak ez du lehenengo aldia da iten deten. Benetan? Benetan nahi nesaten. Zuri botatzen. Bueno, hori inbiarezun bakarra da. Birrengailua barrun sartu, behi-behian mantendu, ez ibili gora eta bera, eta seituan ingoa. Ikusiko zu, beha bakarrikan jungo harrapatzen dana. Hau listo, hau listo. Eta, bueno, hemen bagoa, txirriki txarraka, gaur egun badator, 2 minutu uste behatze zaizkigula, ingo deuna da itxaron pixkat, patatak ondo itia, eta segituan gatoz, arraia bota, hilarra bota, txirlak, eta entxalada maitzea. Guantxarte. Bueno, hemen txegabit, alioli bukatu dugu iten eta bota dio peresilia, abogate garbitzen eta guen botako diogu gazta, erromero pixkat limoia eta martorria, eta gero entxaladan gainen jartzeko, pasaitu nik sartaietikan, geresi tomatiak. Hemen botako etena da, gatza pixka geresi tomatei, bale? Osoa? Horrea bota, bai, oso eta hola, zanpatu labanakin sartzen bazu, bai, moldatu, zanpatu gozu. Oso ondo, ezin jo, be. Eta hemen txe, patata, ja, xamurtu zaizkigula, hausen nahi nula gertatzia, bertan ja, botako deu. Dena, barroa. Beitu, zeitxurari hartzen nahi dana guztia. Bat, jarraitzeko, hilar batzuk. Bale. Eta, historia maitzeko, ingo deuna da, txirlak sartu. Bale, txirlak ez dituna nahi, ez botatzia, Oida, aukeran. Nere txian utzi, bale? Aukeran. Ni jango itxutela, ez? Hau ingo deuna da, itxi. Eta, hoi nik nahi badakat, Martin, ez zu marizko egaten, beha. Ez, txikitan, ez. Eta etorri zan nahitan lagun bat, eta esan zion, oso ondo, Martin, oso ondo. Horrela nik gehiago jango, ez. Oida, ez? Eta jaten hasi zan horretik aurrea. Eitu esan nik ere nahi dete, Eta esan nion horretik aurre lagun horrea aitan launa, iregatik handi guain gutxi jo. Oida, ez nik aldu dete, ez oain. Baina egin jada, batzutan, Bai. Esatei zuenian, beitu, bai, ara galtzea. Esaldi batek, Horren aztezea gueltak ematen, da esatez, bai, igual, denbo galtzen nahi naiz, Bai, nola batzutan esaldi batzu berruaino sartzen dien. Dui, gabe. Aia, ama, maitane, arrain deu azkenian hemen txirriki txarraka, Beitu hemen, Azitxura. Arra itxura. A ber, azkenengo irekin emateon, txirlak iriki, eta bani jo plateraratzea. Inberten hau pixka txukundu, eta horri botako jo zugatza tanto bat, bale? Puntxuan jartzeko. Betu, hauek bai, gozuna da, hola pixkat, betu. Jarriko dugu gainen hola, bale? Eta listo. Zea bota berezu, limoi pixka, bale? Limoi pixka eta martorri jare bai botako jo, guantxingo izuten anik mostu peresila bezala. Iepa. Torria ionea. Venga. Bueno, maitane, mi esker hemen izateatik. Oso garrantzitsua eta beharrezkoa da kontatu diguzun dana.
zuei. Eta ez dakit, jendie topatu nahi bai zaitu, bibasueken ikuste zaitugu, baina ez dakit. Aste arte eta ostegunetan bibazueken ikusteko aukera daukazue, eta gero, bueno, ba, nire web horria, maitannormazabal.com, eta hor, bueno, ba, nire datuak eta gauza guzti dituzue, edo zer gauzetarako. Eskerrik asko zuei bizipenagatik. Baizea, Bai, zuri etortzegatik, ohore bat izan da, eta gainea, eskueharra dakazu zukalden Bueno, ibiltzeko. bueno. Eskueharra botatzeu. Bueno. Hemen txejarri entxala da, tomatiak geho gaina jarriko izkio, eta bani joni, hemen txejartzea, katerian, a ber. Ai ama, eharra dakau gaur, hemen. Eharra baskaria inbiar deuna, inbiarretena da. Goiara hundi bat hartu, a ber, nundakaten ni goiara hundi jauen. Hemen dakat, fumentantzako erabiletena. Bueno. Itxura ona baino usaia. Buah, ezin hobia, Baitu. Nere etxenoin, nere semek esango dute, hori etxen ez du preparatzen. Ez? Oain ingo, zueke bai animatu, Baitu ze gauza, simple, bueno, lan pixkatin deu, Bai. baino, Ano, lanak mimoa bere behar frutuak da. ematitu, Hori ezta? da. Eta hemen dakau, gaurko, zapon zuketa, hemen txe, entxaladatxua, tomate, aguakate eta gaztakin, horrela xe, vale? Eta aliolila, hartu, bat, hartu, bi, eta hemen, hirugarrena. Bueno, mila esker. Zuri, ohore Joseba. bat, urte Nerea, askotako, oida, eta gu hemen jarraitu. jarraituko dugu, zukaldatzen. Aio lagunak, burua ikasoin, eta bihotzai gehiago. Aita. Agur.